Pasatuta eta lehen esan bezala, Inigo Urrutia Libarona izango dugu hurrengo ordu erdian gurekin. Zuzenbidean lizentziatua eta doktorea administrazio zuzenbideko irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean eta 2017 geroztik Euskal Herriko Unibertsitateko aldezlea. Hizkuntza eskubideak, gutxiengoen eskubideak, ingurumen zuzenbidea, bioteknologia eta mundu ekonomikoan administrazio esku hartzeak dira bere jakintza arlo nagusiak. Udalak berak eragile sozioekonomiko moduan eragiteko dituen tresna juridikoak izango ditu gaur mintzagai galdera pare bat oinarritzat hartuz. Hizkuntza estrategia osatu eta integral baten arabera ari dira gure botere esleitzaileak, lehenengo galdera hori, eta bestea estrategia hori definituko bagenu, zein aurrera bide lortuko genuke hizkuntza normalizazioan eta ze eragin gure eta kanpoko enpresa sarean. Inigo, zure txanda. Eskerrik asko. Aurrena eskerrak emanen izkioke udaltopeko antolatzailei. Eurekin kontaktu zuzena eta etengabea izan dut, nolabait gaurkoa prestatze aldera. Eta aitortu behar dizu eta apura desbideratu naizela jarritako gaitik, ez? Nolabait, lehenbiziko ideia zen, udala zentroan jarrita nola eragin zein guru sozioekonomikoan, ez? Hor, ikuspegi juridikotik, teknika ezberdinak eta badia, kontsumitzaile eskubideak aitortzearena, bereziki sustapen politikak, orain berriki udaletan euskararen normalizazioa arautzen duen dekretu berriaren ondorioz badia beste teknika batzuk adibidez jabari publikoaren erabilirari lotutako hizkuntza zerak, hizkuntza betebeharrak eta barrez, nolait, horrek esparru sozioekonomikoan inpaktoa badu, baina arlo horiek iruditu zitzaigun jorratuta zeudela honezkero, beraz, pentsatu genuen zehaitik ez jorratu bereziki eta zentratu kontratazio publikoan, bai? Eta hortara mugatu naiz, esan bezala, zenbaiten edo askoren ekarpenen eta laguntzarekin, bai? Lehenbiziko diapositiba honetan daukazute apur bat, paper idatzia, eskuragarri daukazuten paper idatziaren zera, ez? Apur bat, bizkarrezurra. Sarrera batetik abiatu, segaitik, ez? Kontratazioa eta hizkuntza normalizazioa lotu. Hizkuntza aldetik arduratsua den kontratazioari ekiteko ze argumentu planteatu daitezke. Ondoren, marko juridikoaren gaineko azterketa bat egiten da, legislaziotik abiatu, bai estatuko kontratazio legearen azterketa ze badago, eta ondoren, Euskal Autonomia Erkidegoan zer daukagun, eta Nafarroan baita ere, eta bereziki erreparatu diogu jurisprudentziari, bai? Ze sententzia dauzkagun, ze esan duten sententzia horiek, eta abarrez. Aurreratzen dizuet oso jurisprudentzia nolabain mugakorra, ertsia baita ere, hau estadia grabatu, baina teknikoki eskasa da, daukagun jurisprudentzia gaiari buruz. Hala ere, auzitegi gorenak badu sententziaren bat, Lasarte Oriako ordenantza baten inguruan, eta horrek bide oparoa ematen digu, kontratuetan hizkuntza klausulak sartze aldera, eta baita ere, zerak ez, badira beste ebazpen batzuk, ez, kontratu arloko, errekurtsoetako administrazio organoetako zerak, ebazpenak ere badira, bata bilabonaren kasuari begira, oso interesgarria, baita ere paperean daukazute azalduta, eta ondoren, hausnarketa hori, nolabait, hausnarketa objektibo hori egin ondoren, gero, egin duguna izan da, kontratazioari begira, ze kontratazio fase edo nola txertatu hizkuntza klausulak kontratu publikoetan, bai? Itxe egingo dugu, oso azkar bada ere, kontratuaren zedea konfiguratzeko ahalmena badaukagu, eta hor hizkuntza eskubideen bermea ere sartzea komeni dela, itxe egingo dugu horretaz, gero kaudimen tekniko edo profesionala zehazterakoan hizkuntza gaitasunak sartzearen komenigarritasuna, esleitzeko irizpide bezala ere aukerak egongo lirateke, aukera mugatuak, objektuari begira, baina hor aukera batzuk ere badira, hobekuntza modura
hizkuntza gaitasune, hizkuntza erabilera, enpresa horren zera, nolabait hori ere baloratxeri badago, hobekuntzek daukaten balorazioa txikia da, baina, hala ere hor bada beste bide bat, eta bereziki kontratua gauzatzerakoan edo ejekutatzerakoan nolabait baldintza bezala, ez? Eta hori izango da bereziki interesgarria hizkuntza klausula kontratazioan eta sartzeko, ez? Azpikontratazioa eta subrogazioari buruzko ohar batzuk, zertzelada batzuk ere badia. Eta ondoren, ondorio batzukin bukatu nahi nuke, zerbait berri esate aldera, ez? Abia gaitezen datu batetik. Ze dimentsioa daukan kontratazio publikoak gure administrazioetan. Gitxi gora bera esaten da, barne produkto gordinaren 20% kontratazio publikoan gastatzen dutela gure administrazio publikoak. Hau da, 1.000 milioi euro, bai? Imaginatu, dezagun hipotesia eta esan, diru hori euskararen normalizazioaren alde jarriko bagenuke edo hortik sustatu, flujo ekonomiko horiek baliatu normalizazio gauzatzeko, noraino heldu gaitezke, ez? Egia da, merkatuaz hitz egiten ari garela, zerbitzu ez, eta enpresa pribatu ez, eta ideia nagusi bada, ez? Eta da, merkatuak hizkuntza aldetik ez dira neutroak, bai? Ematen du askatasunean oinarritzen diela merkatua, baina ez dira neutroak. Hizkuntza batzuk indartzen dituzte, eta beste batzuk sokoratu, alboratu, ahuldu, bai? Hori merkatuaren berezko zera da, merkatuaren berezko eragina da, bai? Alde hortatik, klaro, gure planteamentua da, gure hizkuntza ez normalizatua da, askotan merkatuaz eta enpresa pribatuez eta lehen aurreko hitzaldian ere komentatu da, ez? Mundu pribatuan ematen du askatasuna dela oinarria, eta hori mugatze aldera, dana susmopean dagoela, bai? Euskararen kasuan, hizkuntza ez normalizatua da, eta nolabait merkatu indarrek ez zaio onuragarri bihurtzen euskarari. Alde hortatik, hizkuntza politika bat ezartzea horri begira, kontratazioei begira, eta arlo pribatuari begira, nahitaezkoa da, ez? Kontratazioa nola ulertu behar da momentu honetan. Kontratazioaren gakoa ez da administrazioak eskuratzea prezio eta nolabait kalitaterik onenean produktuak o zerbitzuak baizik eta kontratazio publikoak beste helburu orokor batzuk izan behar ditu, helburu publikoak, ez? Nolabait gizarte politikak sustatze aldera kontratazio publikoa erabil daiteke. Eta hortara goaz. Euskararen normalizazioa interes orokorreko helburutzat hartu da. Hori horrela izanik, kontratazio publikoan euskara sustatzea, hizkuntza klausulak sartzea, gauzarik logikoena izango litzateke. Ze helbururekin landu dugu paper hau, edo lan hau, ez? Galdera da, kontratazioaren bitartez noraino heldu gaitezke. Nolabait, kontratazio publikoa baliatzen ari dugu euskararen normalizazioaren alde egiteko, hizkuntza estrategia bat aldaukagu, nolabait, hizkuntza estrategia osatu integral bat, nolabait, kontratazioaren bitartez sektore horretan eragiteko. Alde hortatik proposatzen dena da, hizkuntza aldetik arduratsua den kontratazio sistema bat orokortzea. Gure administrazio publikoetan orokortzea hizkuntza aldetik arduratsua izango den kontratazio sistema bat. Kontratazioari ekiteko zioi begira, orain arte baliatu ditugun tresnak arlo pribatuan eragiteko, esan bezala, aurreratu bezala, izan dira sustapen politikak, kontsumitzaile eskubideak eta aitortzea eta barrez.
proposatzen dena da, naiz eta administrazio batzuk, udal batzuk, nahiko aurreratuta izan gaia, ez? Baina proposatzen dena da modu orokor eta koherente, integral batean, estrategiko batean, kontratazioa baliatzea euskararen normalizazioa gauzatzeko. Eta hori zergaitik, ze oinarritan, ez? Oinarrituko litzateke, edo ze ziotan oinarrituko litzateke ideia hau. Nolabait, lehen ideia izango litzateke hizkuntza klausulak ezarri ezean, nolabait, normalizazio prozesuaren koherentzia apurtzen dela. Zergaitik, sustapenaren bitartez bultzatzen ari garena da enpresen barne funtzionamendua euskaldundu dezaten eta abar. Baina, eta hori hala da, nolabait, bultzatzen ari gara produktu hori, ez? Baina, klaro, euskara gaiak eta bere produkzio zeratan, bere funtzionamentuan sartzen dituztenak, horiek produktuak ez dituzten merkeago bihurtzen, bai? Hor, gain kostu batzuk ere badira. Hori horrela izanik, nolabait, sustatzen dugun hori zigortzea izango litzateke kontratazio publikoan hizkuntza klausulak ez baditugu sartzen, bai? Bueno, badia zio gehiago, adibidez, hizkuntza eskubideen babesa zerbitzu publikoen zeharkako kudeaketan. Administrazioek zerbitzu publikoak emate aldera, edo zuzenean ematen dituzte, edo bestela zeharkako modu batez, hau da, enpresa pribatuen bitartez, eta horrek eskatzen duena da kontratu bat, ez? Ideia nagusia da, zerbitzuaren titularra administrazioa bera dela, bai? Zerbitzu ematen duena enpresa pribatu bat izango da, emakidadun bat izango da, baina zerbitzuaren titularra administrazioa da. Beraz, ezin ditekena da, nolabait, administrazioak zuzenean zerbitzua emango balu, bermatu beharko lituzken eskubideak kaltetu zeharkako kudeak eta baliatzen duelako, bai? Beraz, horrek ere, koherentzia horrek ere eskatzen du, hizkuntza klausulak eta orokortzea, bai? Eta bada beste argumentu bat, hor, lan idatzian aurkituko duzuena, eta da, konstituzio auzitegiaren jurisprudentziari berriena, nolabait, azpimarratzen du bi hizkuntza ofizialen arteko parekotasunezko egoera juridikoa eta tratamendu berezirik ezin zaiola eman hizkuntza bati o besteari, hori normalizazio prozesuaren prozesuarekin nolabait hor muga batzu badira, baina sektore honetan kontratuei begira, nolabait egoerak oso desorekatuta daude. Ematen du hizkuntza berezko zerbait dela, ez dela arautzen, eta beraz enpresak nahi duen hizkuntzan funtzionatu dezakela, ez? Bueno, politika horrek, hain zuzen, konstituzio auzitegiaren, nolabait jurisprudentzia honekin ez letorke bat, hain zuzen, hizkuntza ofizialen parekotasun hori bermatze aldera, nolabait hizkuntza klausulak beharrezkoak izango lirateke edo, beharrezkoak dira, nolabait zeharka kudeatzen dien zerbitzu publiko guzti horietan. Bueno, ze marko juridiko daukagu gai honetan, ez? Bueno, marko juridiko konplejua da, kontratazio legedia bera konplejua da, hizkuntza gaia, nolabait, marko juridikoa badu bere konplexutasuni, baina kontratazioari buruzko gaia ere benetan konplejua da, oso zehea da legislazioa, eta nolabait joera batzuk bai igertzen dira, eta dira nolabait merkatuan alik eta gutxien eraiteko joerak, eta barrez. Beraz, gai konplexua bada. Hala ere, modu orokorrean esango dizuet, nolabait bi fase ezberdindu beharko genituzkela. Udal legeaz aurreko fasea eta udal legeaz ondorengoa. Egia da, nolabait, udal legeak aurrera pausu kualitatibo bat eman duela gaian, nolabait nahitaezko bihurtuz hizkuntza klausulak sartzea kontratazio publikoetan, baina baita ere egia da, jurisprudentzia ezaiola era bat egokitu horri, bai? Oraintxe azalduko dizuet hau. Bueno, kontratazioari buruzko legea, 2017ko sektore publikoko kontratuei buruzko legeak,
gizarte klausuletan oparoa da, bai? Gizarte klausulak eta, bueno, behin eta berriz aipatzen ditu, baina hizkuntzari inolako referentziarik ez dio egiten, bai? Bada aipamen txiki bat, nazioartean, sinatu behar diren, kontratu ez, eta abar, eta hori izaten du, gazteleraz, edo hizkuntza ofizialetan sinatu daitezkela, baina hori besterik ez du esaten, ez? Beraz, hor, sortzen den zalantza da, hori horrela izanik, estatuko legedi, kontratazioari buruzko legediak ezer ez badu jasotzen posiblea da autonomia erkidegoek hori sartzea. Erantzuna baietz da. Baina pena izan zen lege hau 2017an tramitatu zanean, inolako alderdi politikok edo parlamentu talderik, kongresuan, ez zuela emendakinik sartu apurat hori bermatzeko. Fijatzen bazari Europan ze gertatzen den, zerbitzuen direktiban, adibidez, zerbitzuen direktiba baita ere helburu hori dauka, ez? Zerbitzuei oztoporik ez, eta apura klabe horietan, ez? Ezarri da araubidea, zerbitzu buruzko Europako araubidea, baina zerbitzuen direktiba berak esaten du, hizkuntza eta kultur arrazoiak nolabait erabateko askatasun hori mugatzeko arrazoi badira, eta hori direktibak bera jaso du. Aldiz, gure kontratazio legediak ez du halakori jaso. Euskal Autonomia Erkidegoan, euskararen legeak ez du ezer esaten, hizkuntza klausulei buruz, kontratuetan, aipamenak badira, naiz eta ez diren asko erabili kontsumitzaileen estatutua ezartzen duen 2003ko legean. Hor, bai agertzen dira, ekiparatzen dira, zerbitzu publikoak kudeatzen dituzten enpresen egoera eta administrazio publikoen egoera parekatzen dira. Beraz, alde hortatik, zenbait bete behar ezartzen dizkio kontsumitzaileen legeak, zerbitzu publikoak kudeatzen dituzten enpresei. 96/1997 dekretuak, lehenbiziko aipamen zera jaso zuen, aipatuz, hain zuzen, administrazio publiko bakoitzak landu behar duen euskara erabilerarako plangintzetan kontratazioen hizkuntza politika jaso behar dela. Kontratazio politikarako irizpidea jaso behar dira, baina dekretua beste zerbait esaten zuen, eta da, nolabait, administrazioak zerbitzu hori berori zuzenean emango balu, antzeko hizkuntza baldintzak berma daitezen. Ez da utxean edo egiten zen zerbait. Gero ikusiko dugu, honek garrantzia dauka ulertzeko ondoren aipatuko dizuetan jurisprudentzia. Ordenantzak onartu ziren, instrukzioak, ereduak, eta bar. Ze berrikuntza ekarri digu udal legeak. Udal legeak, 2017ko udal legeak, 7. artikuluaren 8. paragrafoak bete behar orokor bat ezartzen du, eta da, administrazioak, udal administrazioek, toki administrazioek, kontratu publikoak egiten dituztenean, nahita ez hizkuntza klausulak gehitu behar dituzte. Egia da udal legearen irizmena mugatzen dela zerbitzu publikoen kudeaketarako kontratuetara. Baina nolabait modu orokorrean ezartzen du kontratuetan, kontratu horietan hizkuntza klausulak sartu behar diela. Termino imperatiboak erabiltzen ditu udal legeak, eta hau, azpimarratzea interesatzen zait. Legeak dio, kasu bakoitzean beharrezkoak diren hizkuntza klausulak sartuko dira. Ez du esaten sartu ahal izango dira, baizik eta sartuko dira. Baita ere, udal legeak esaten du, kontratuaren xedea definitxerakoan kontutan izan behar direla, kontutan izan behar dela hizkuntza legedia, hizkuntza eskubideen bermea, eta beraz, legeak esaten digu, udal administrazio kontratu bat egin behar dozunean, pentsatu ze objektu daukan kontratu horrek, eta nolabait aztertu hizkuntza legediarekin ze lotura duen, eta horrela definitu zera objektua ere, ez? Gero, zerbitzu jasotzaileari, hizkuntza eskubidea bermatu behar zaizkiola, eta gero, udal legeak ere, azkenik, hizkuntza estandar bat ezartzen du. Eta da, nola eman behar du enpresak zerbitzu hori? Administrazio titularrari, hau da, udal administrazio hori exigitu alzaizkion baldintza baliokideetan eman behar duela zerbitzu.
Beraz, estandar bat ere ezartzen du, bai? Nolabait, administrazioak zuzenean emango balu, bermatu beharko lituzken edo, nolabait, estandar horiek, hoien baliokideak, estandar baliokidez jorratu behar du enpresa zerbitzu hori ematerakoan, ez? Legearen garapenean, udal dekretua daukagu, gainetik azalduko dizu eta dekretu hau da, 2019 dekretua, eta zeratan paperean, zehetasunak eta aurkituko dituzue. Dekretuak bi modutara jorratzen du kontratu gintzan hizkuntza klausularen gaia, batetik eskumen bezala, nolait udalei aitortzen zaie bere hizkuntza politika kontratu gintzaren bitartez bideratzerik baduela, hori da lehen zera, eta gero bestetik egiten duena da, esan ze erregimen juridiko konkretu dituzten kontratu horiek aplikagarri, ez? Dekretuaren flash batzuk, dekretuaren erregimen juridikoari buruzko flash batzuk, bat, hizkuntza klausulak nahitaezkoak dira, nahitaezkoak, bai? Bi, dekretuak irizmen zabalagoa dauka udal legea baino, bai? Udal legea nolai mugatzen da zerbitzu publikoak kudeatzeko zeratara, dekretuak aldiz nolabait zabaltzen du eta zerbitzu kontratuak sartzen dira, adibidez, lanak, txostenak eskatu behar dienean, eta hori guztitan hizkuntza klausulak egon behar dira, eta barrez. Baita ere, gero estandar ezartzen duen dekretua, nolabait esaten du, batetik kontratua, enpresa esleitzailea eta administrazio titularra, udala eta enpresa kudeatzailearen arteko harremanak, ze hizkuntzatan izan behar dien, hori arautu daitekela kontratuan bertan. Horiek euskaraz izan daitezke. Eta bestetik, zerbitzua ematerakoan, edo produktua egiterakoan, ze klausulak, edo ze eduki izan beharko luketen klausula horiek, ez? Ideia nagusiak horiek dira. Bada, ere beste ideia interesgarri bat dekretuak, udal dekretua jasotzen duena, eta da, nork egin behar dio jarraipena honi. Hizkuntza klausulak bete ezean zer, ez? Hizkuntza klausulak urratzen direnerako, nolabait, kontratua bertan bera usteko bide zabaltzen da. Hortarako, gero azalduko dizuet, funtsezko bete behar giza izaeratu beharko genituzke kontratuan zenbait hizkuntza bete behar, bai? Funtsezko bete behar giza konfiguratzen diren bete behar horiek, bete ezean, izan lehizke. Udala eta enpresaren arteko harremanak euskeraz egin behar diela, eta zerbitzua ematerakoan hiritarrak nahi duen hizkuntzan jasotzeko eskubidea. Bi horiek funtsezko bete behar giza konfiguratu daitezke, eta bete ezean kontratua bertan bera geratzeko bide egongo litzateke. Eta, sartzen dien gainerako klausulak bete ezean penalidadeak sartzerik egongo liateke. Hau da, nolabait, zigorrak, enpresak pagatu beharko lizkioke zigorrak udalari bete ez dituelako zerak. Hori, paperean badaukazute eta gero ondorioetan ere zera bat egingo dut. Nafarroari begira, Nafarroa dauka kontratazioari buruzko lege bat, aipamen bakarra egiten dio euskarari edo hizkuntzei, eta oso modu, baldarrean edo, bakarrik zerbitzuak eman behar dituzten enpresei edo kontratuei begirako beharra da, horri lotuta, azpi kontratazioaz hitz egiten du legeak, eta ez kontratazioaz, eta esaten duena da, zerbitzuak euskeraz eman behar badira, plan bat egin beharko duela enpresak, langileak, bere langileak, hizkuntza horretan euskaraz formatu alizateko. Oso, nolait, zea da, ez? Oso malgua da, baina badu Nafarroa foru dekretu bat, eta hori foru dekretu honek emakidei begirako zera, ezarpenak ezartzen ditu, eta bertan esaten dena da, administrazioaren kokapen geografikoaren arabera, dakizuten bezala, Nafarroan kokapen geografikoak, hizkuntza eskubideak, definitzen ditu, kokapen geografikoaren arabera,
enpresa horiek euskarazko eskaintza bat egin behar badu, neurriak hartuko diela zerbitzu horiek herritarren hizkuntza eskubideak errespetatuz emateko. Beraz, hizkuntza klausulak posiblea dira ere Nafarroan, naiz eta lege orokorrak oso modu malguan eta jaso, ez? Auzitegi nagusiak zer esan du kontratazio publikoari buruz. Bueno, hor dauzkazute ze sententzia agertzen dian repertorio, jurisprudentziako errepertorioetan. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak emandakoak. Lasarte horiari buruzko bat, errenteriari buruzko beste bat, Eibarri buruzko beste bat, Ibarra, Gipuzkoako Foru Aldundiari buruzko beste zera bat. Bueno, sententzia guzti horiek aztertuta, kasu guztietan hizkuntza klausulak atzera bota ditu auzitegi nagusiak. Orain komentatuko dizuen nola auzitegi gorenak aldiz egokitzat hartu ditu, eta baita ere azalduko dizuen nola auzitegi nagusiak erabiltzen dituen argumentuak ez direla nahikoa sendoak ikuspegi juridikotik. Jurisprudentzia nahasgarria da, teknikoki oso eskasa, argumentazioan oso ahula, eta baita ere kontraesankorra auzitegi gorenaren jurisprudentziarekin. Nagusiki auzitegi nagusiak 3 arrazoi ematen ditu kontratazio publikoan hizkuntza klausulen aurka egiteko. Lehenbizikoa da emakidadunak eta kontratistak hizkuntza aukeratzeko eskubidearen jabe direla. Bueno, hor daukazute, diapositiban hor daukazute, ze argumentazio erabiltzen duen zerak, ez? Auzitegi nagusiak. Argumentazio honi irakurketa kritiko bat egin dakioke, hain zuzen, kontratistaren posizio juridikoa, ez da norbanako baten posizio juridikoa. Zerbitzuaren titularra administrazio publikoa da, bai? Eta beraz, kontratistak funtzionatzen du, nolabait, administrazioaren ordezkari bezala. Ez da egokia, ordezkaritza hitza hortan erabiltzea, baina nolabait, administrazioaren tokian jartzen da enpresa hori. Beraz, ezberdindu beharko litzateke kontratua eman aurreko fasean, horretan enpresak hizkuntza eskubideak eta izango ditu, baino kontratua behin esleitu zaiola, administrazio publikoak, hau da, zerbitzuaren titularrak, dauzkan bete behar guztiak jaso behar ditu eta hartu eta bermatu behar ditu. Kontratista, eta hori, zuzenbidean ez da inolako zalantzari, kontratista lotura berezi baten menpe dago administrazio publikoarekin. Zerbitzua eman behar du, administrazioak esaten dion moduan, eta zerbitzu eman behar du, administrazioari bermatzea dagozkion hizkuntza eskubideak bermatuz. Beraz, ez da zuzena esatea hori. Ikusiko dugu, beste argumentu bat auzitegi nagusiak erabiltzen duen, eta da, Euskal Autonomia Erkidegoak ez daukala botere nahikorik kontratuetan hizkuntza klausulak arautzeko. Estatuak onartu du kontratazioari buruzko oinarrizko araubidea. Hor, hizkuntza klausulak ez egoteak, ez du esan nahi, Autonomia Erkidegoak bere eskumenetan oinarrituz ezin dituenik horiek arautu. Hau da, Autonomia Erkidegoei dagokie hizkuntza normalizaziorako eskumena, eta araubide hori ematea. Gaur egun, Valentzian, Katalunian, Balear Irlatan, Euskal Autonomia Erkidegoan, hizkuntza klausulak sartzen dira, eta horiek sartzeko zerak, oinarria dira hain zuzen normalizazioari buruzko zerak, eskumenak. Eta gainera, auzitegi gorenak, auzitegi nagusiaren gainean, jerarkiaz gora dagoen auzitegi gorenak, baieztatu du Autonomia Erkidegoek badituztela hizkuntza klausulak sartzeko ahalmenik. Eta bada beste argumentu bat, hau ere, esaten du, hizkuntza klausula horiek udal legeaz aurretik sartzeko erabiltzen genuen, nolait, oinarri juridikoa ez duela babes nahikorik ematen. Hain zuzen, 87, 97 dekretuak, 86, 97 dekretuak, gaikuntza nahikorik ez duela eskaintzen. Irakurketa kritikoa zergaitik. Batetik, dekretu horrek ez du bakarrik esaten hizkuntza klausula jasoko dira, baizik eta hori esan ondoren esaten du. Udalek hizkuntza klausulak sartu behar dituzte, nolabait bermatzeko administrazioak zuzenean emango balitu, bermatuko lituzken hizkuntza eskubide horiek
kontratistak berak ere bermatu behar dituela. Antzeko hizkuntz baldintzak berma daitezen, hori dekretuak esaten duena. Hala ere, hau ez da juridikoki zalantzagarria, hain zuzen, udal legeak ahalmen erabatekoa ematen diolako, aitortzen diolako udalei hizkuntza klausulak sartzeko. Ez gaur egun beraz, ez da juridikoki eztabaidagarri, udalek gaitasunik ez dutenik. Udalek badute gaitasuna eta beharra hizkuntza klausula kontratu guztietan sartzeko. Auzitegi Gorenak lasarte horiako ordenantza baten gainean, nolabait jurisprudentziarik nagusiena ezarri zuen. Eta, zer esan du Auzitegi Gorenak 2017ko otsailean esan zuen, hizkuntzaren aldetik arduratsua den kontratazio publikoari erabateko babesa eman dio Auzitegi Gorenak, bai? El ayuntamiento está apoderado desde la normativa autonómica para adoptar medidas de normalización y debe adoptarlas en relación a la forma de prestación de servicios. Si estos se prestan directamente, tal, pero si la gestión es indirecta, afectará a las exigencias para lograr la adjudicación del contrato. Beraz, hizkuntza klausulak Auzitegi Gorenaren jurisprudentziaren arabera zilegi dira, bai? Eta beste ideia bat sententzia horretaz, eta da, Auzitegi Gorenak ekiparatu dituela administrazioak zuzenean zerbitzu emango balu, sartu jarri hori nolabait euskeraz egiteko ere, sartu dituen baldintzak eta enpresak izan beharko lituzkenak nolabait ekiparatu ditu, bai? Bueno, Auzitegi Gorenak ondoren 2019an badu, beste sententzia bat eman du, Lugoko zerari buruz, baina kasu honetan hizkuntza klausulen kontrako sententzia bada, baino argumentua da, nolabait, Lugoko ordenantzak gaztelera sokoratzen zuela erabat, bai? Gazteleraren erabilera debekatzen zuelakoan, Auzitegi Gorenak eman zuen sententzia, esanez, ez du zalantzan jartzen hizkuntza klausulak sartu ezin daitezkenik, hizkuntza klausulak sartu daitezke, exigentziak hizkuntza eskakizunak sartu daitezke kontratuetan, baina ez dagoena da hizkuntza ofizialetatik bat sokoratzerik. Jurisprudentziak eman duena hau da. Gero, kontratazio arloko errekurtsoetako administrazio organoa, Bilabonako kasuari buruz baita ere komentatu edo esan zuen, ebazpen hau da 2018ko abendukoa, eta, bueno, Bilabonako kontratu ura zan herriko argiteri publikoaren energia zerbitzuak eta emate aldera egiten zen zera bat, kontratu bat. Eta kontratu hartan, Bilabonak egin zuena izan zen, nahitaezko bihurtu ze bat maila pertsona batentzako, bai? Udalarekin harremanak eta euskeraz izan zitezen. Eta nolabait, honek, kontratu arloko errekurtsoetako administrazio organoak esan zuen, las empresas contratistas no tienen el mismo derecho que los ciudadanos a escoger libremente la lengua de su elección. En el presente caso, la solvencia, gaitasuna, pertsona horren gaitasuna, la solvencia denunciada está vinculada a alguno de los cometidos a llevar a cabo mediante el contrato, en concreto el de relacionarse con el ayuntamiento. Beraz, kontratazio kasuetan, arazoak eta sortzen direnean, instantzia nagusia hau da, kontratu arloko errekurtsoetarako administrazio organo administratibo bada, baina hala ere espezializatua hortan, Euskal Autonomia Erkidegoko organo horrek ontzat hartu ditu, hizkuntza klausulak, eta bereziki kaudimenari buruzko gaitasun hori eskatzea pertsona batentzat. Bukatze aldera, daukagun panorama honekin, hizkuntza klausulak nola sartu beharko genituzken kontratu publikoetan. Lehenbiziko ideia, kontratuaren xedea konfiguratzeko ahalmena badaukagu, bai? Udalak badu kontratuaren xedea konfiguratzeko ahalmenik. Beraz, proposatu daitekena da, hizkuntza klausulek kontratuaren xedearekin lotxe aldera nolait esfortzu bat egitea, bai? Xedea konfiguratzeko ahalmena baldin badaukagu, hizkuntza eskubideak bermatzea nolabait kontratuaren xedera eramatea. Ez da berdin esatea, polikiroldegi baten kudeak eta orokorra, hau da kontratuaren xedea, edo esatea,
Polikiroldegiaren kudeak eta orokorra hizkuntza eskubidea bermatuz. Kontratuaren xedea ez da berdina. Sartzen dugu hortan, eta hori konfiguratzeko ahalmen hori ere bada, eta hori interesgarria izango litzateke. Gero, hor jartzen dizuet, xedea konfiguratzeko ahalmena ere kontratu tipologia guztietan egin daitekela. Zaite, kontratu guztietan seinaletika bat egongo da, edo etiketaia dela, edo erabilera eskubideak, eskuliburuak, software bertsioak, eta nolabait hori kontratu guztietan sartzeri badago, nolabait tajutxerik, xedea, xedea tajutxerik. Gatozen aurrera, kaudimen tekniko edo profesionala. Hau da, ze gaitasunik eskatu genezake, kontratistak gaitasun, hizkuntza gaitasun bat izan dezake. Xedea euskararen ezagutza edo erabilerari lotuta baldin badago, gutxienezko kaudimen baldintza batzuk eskatzerik badira. Hori ikusi dugu, bilabonari buruzko kasuan argi agertzen da, C1 maila eskatzen zuen udalak. Proportzionalak izan behar dira zerak, proportzionalak izan behar dira baldintza hoie, nolabait gaitasun hoie proportzionalak, eta gero ondorioetan komentatuko dizuet, baina auzitegi gorenak gogoratu bere jurisprudentzia esaten zuen, administrazioa bere langilei eskatzen dion hizkuntza gaitasun bera eskatu dakioke zerari. Ez gutxiago ez da, baina hori berori eskatzerik badaukagu auzitegi gorenaren jurisprudentziaren arabera. Hau da, zuzeneko kudeaketarako eskatzen den gaitasun berdina, eskatzea zerari. Hobekuntza moduran ere posiblea da hizkuntza zerak, hizkuntza gaiak ere baloratzea. Prestazio gehigarri modura baloratzen diren hobekuntza horietan. Adibidez, ofizialak ez diren hizkuntzetako itzulpenak egitea, hizkuntza ikastaroak antolatzeko enpresako jentearentzat, eta barrez, klabe horiek. Kontratuak gauzatzeko edo betearazteko baldintza modura ere hor, hizkuntza klausula sar daitezke, eta interesgarrienak hor dauzkazute, kontratua gauzatzeko euskararen erabilera aurrikusi daiteke, eta dela erabiltzaileen eskariz edo, sin más, edo baldintza hori ezartzen dalako. Hemen bada, zera bat, udal dekretuak ondo fintzen ez duena, eta da, hizkuntza baldintza batzuei eman behar, edo eman dakizkioke, nolabait, funtsezko kontratu bete behar izaera. Eta hori zergaitik, edo zertarako, funtsezko bete behar bezala izaeratuta baldin badaude, edo izaera hori eman bazaie, horiek bete ezean, posible izango litzateke kontratua bertan bera lagatzea. Bestela, penalidade batzuk izan daitezke, eta hori jasotzeak, kontratuetan eta jasotzea interesgarria da. Eta gero baita ere, ejekuzioari begira, oso importantea da jarraipeneak egiteko mekanismoak antolatzea. Hori kontratazio publikoa, gaitz orokor bada, nola kontrolatzen da, benetan ejekutatzen dela, zeratan, eta barrez, baita ere, hizkuntza aldetik arazoa baldin badira, mekanismo batzu, horiek jasotzeko, eta barrez. Eta banator, bukatze aldera, ondorioetara. Lehen ondorioa. Kontratazio publikoa, hizkuntza politika gauzatzeko estrategiatzat hartu behar da. Modu estrategikoan erabili daiteke kontratazio publikoa hizkuntza normalizazioa zabaltze aldera. Honek dauzkan eragin guztiekin, sare sozioekonomikoan, enpresa munduan eta bar. Hori esan, ondoren, parentesi artean baita ere esango dizuet, hor atzean, kontratazio publikoaren atzean dauden interes ekonomikoak horren handiak dira, hau, interes ekonomikoiek ere kontratazio hizkuntza klausulen etxai bihur daitezkela. Bigarren ondorioa, administrazioa arduratsua izan behar dela kontratazioan hizkuntza klausulak sartzeko. Hau da, ezin daitekena da hizkuntza politika bat bultzatu udal barneari begira, udal zerbitzu barneari begira, eta ezer ez egin kanpoari begira.
Beraz, arduratsua behar du, eta honek hausnarketa tekniko eta politiko bat eskatzen du. Udal legeaz geroztik, hirugarren ideia, hizkuntza klausulak nahitaezkoak dira. Kontratuak duen objektuari egokituta eta beti ere proportzionalak badira. Zen neurri zen maila sartzen dan. Proposatu daitekena da, batzutan kontu publikoen auzitegia etortzen daba udaletxetara, nolait aztertzera, ia aktak zuzena diren, ez daki zer, ez daki beste, alako zera batzuk egitera. Nahitaezkoak izanik hizkuntza klausula kontratuetan posible izan diteke, kontu publikoen auzitegiak ere kontrol lan hori egitea. Hori nolabait ere sustatu beharko litzateke eta pentsatu beharko litzateke zein den biderik egokiena hori lortze aldera. Laugarren ideia, auzitegi gorenak egokitzat joditu hizkuntza klausulak. Eta auzitegi gorenak esaten duena da, nolabait, hizkuntza eskakizuna berdinak izan behar dira administrazioarentzat eta enpresa kudeatzaileentzat. Seigarren ideia, hizkuntza klausulak ordenantza bitartez garatu beharrean proposatzen dizuedana da zuzenean kontratuetara eramatea. Araubide orokorrik ez egitea. Zergatik, daukagun jurisprudentzia auzitegi nagusiarena niretzako ez da zuzena, baina hori da daukaguna, hori saieste aldera zuzenean hartuko nituzke zerak aukera horiek eta kontratuetan txertatu. Badakit, 86, 97 dekretuak esaten duena hizkuntza plangintza jaso behar dituztela, ze irizpide eta abar. Baina, nolabait, nik zuzenean kontratuetara eramango nituzke. Eta azken ondorioa izango litzateke, kontratuaren zedea ongi konfiguratu behar dela, ongi konfiguratu, eta hizkuntza buruan izan kontratuaren zedea sartzerakoan, kaudimen baldintzak, hau da, gaitasun zehatzak esartzen direnean, buruan izan funtzionario eta administrazioko lan kontratupekoei ze baldintza eskatzen zaien eta hoie beroiek aplikatu. Eta gero baita ere zehaztu behar da kontratuetan, zeintzu diren funtsezko kontratu bete beharrak eta zeintzuk ez. Eta horrek eragin juridikoak baditu, kontratua deusestatu behar bada, edo penalidadea sartu behar badira eta gaia ordenatzeko. Eta gero jarraipena hori interesgarria egitea eta mekanismoak esartzea hortak. Parkatu azkar ibili naiz, baina, gauza pilo bat, dauzkatu da bete buruan. Ordanok azkar apur bat atzeratuta hiltzalako eskerrik asko, Inigo. Nik uste dut galderaren bat badagoela. Bai, Inigo, txatetik bidali duten galdera bat, honakoa da. Auzitegi gorenak 2020an Lasarte Oriako udalaren aurka emaniko epaiaren inguruan zein irakurketa egiten duzu? 20an. Bai? Hori da, 16 urtez beragoko gazteentzat eta zera guztiak eta egitea. Sententzia hori lehen instantzian irabazi izan Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusian. Hor, instantziako sententziak esaten duena da proportzionala direla neurri horiek. Auzitegi gorenak ez zuen horrela, baina argumentazioa ere, kasu horretako argumentazioa oso oinarrizkoa da, eta nolabait egin zuen, egin zuen, gaiaren zeran, erreparatu barik, gaiaren muinari, oso gainetik pasatu, eta hola, beraz, ez da oso adierazgarria, baina egia da, ez zegoen aukerari gero konstituzio auzitegira joateko, eta, azterketa batzuk izan zirela ere badakit, hori egiteko, eta bar, baina, iruditzen zait bidea egokia dela eta proportzionala dela gaztetxoei begirako diru lagundutako jarduerak euskaraz izan daitezen. Ondo, eskerrik asko. Beste galdera bat, kontratuaren helburua honako hau balitz, langabetuentzako prestakuntza ikastaroak ematea. Hor posible da pliegoetan jasotza ikastaroen ehuneko jakin bat euskaraz izatea? Nik uste dut baietz, posiblea dela, azkenean konfigurazio hori udalari dagokio. Aldo hortan ez dago zerarik. Helburu publikoa nik uste dut argia da, eta interes publikoa euskararen normalizazioan ere ez da
asko justifikatu behar. Iruditzen zait hori zuzena dela, eta horrela egin daitekela. Bai, holako portzentaje bat, euskerazko, ez dakit hori, alako, gutxi izan dira, alako iniziatiba, batzu bai, eta ez dakit nik boletinan irakurtzen ditudanean, iruditzen zaizkit oso egokiak, eta posiblea da kontratu bitartez hori egitea. Oso ondo, honekin ja bukatu dugu, eskerrik asko, Inigo. Plazer bat, eta nire zuen erarte. Mila esker.